Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko muxua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat. Guazen atortxu! Mendeku kilometro berrirore egiteko. Rest! Atortxu rotan da! Herriak herriari zor! Elkartasun izan du! Bide gehiena egin dugu! Atortxu rotan da! Herriak herriari zor! Elkartasun izan du! Bide gehiena egin dugu! Elburuz! Zure ondoko utxunean nago!
ideietan indartsu, etorkizuna zain daukazu. etzipena zutara, Urrera begira baikortu, ideietan indartsu, etorkizuna zain daukazu. Botazu, tazu, botazu, zure ondoko, utxunean nago, zako. gai urrerantza, oso bat gehiago, tazu zuen, Aizu, indartu egiten nauzu, zako. ondo zahar hori, erotzean dago, Ostikarak nazke. Dibortziatutako hutuna zaleek atako ezela sekula idatzi ez direnen elkartasun betikoak direla. zatortzu, Zago, zure ondoko, utxunean nago, zago, gai urrerantza, oso bat gehiago, tazu zuen, aizu, indartu egiten nauzu, zago, ondo zahar hori, erotzean dago, erotzean dago, ostika da noski, ostika da noski, beti arte atortzu! Mila esker! Eskerrik asko! Mi esker. Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Horixe zuten buruan, nire amak eta aitak atortxu jaio zenean. Ama Bilbon zegoen erditzeko esperoan, aita Puerto de Santa Marian. 1989ko abenduaren 25ean abestu zuen lehenengoz atortxuk. Handik 4 egunera egin nuen oiunik lehenengoz. Zuetako batzuk, Berriozarreko frontoian agertu ziren pintada fasistak ezabatzen ari zinetenean, jaso zuen aitak erditzean egoteko baimena. Handik gutxira buruko mina izango zenuten zuetako gehienok, parrandaren albokalteak. Etxekoek ere izan zuten buruko mina. Baimena eskutan bai, baina ez zutelako aita ospitalera eraman. Amak bakarrik erditu ninduen Basurtoko ospitalean. Aitak telefono entzun zuen nire negarra, horrelaxe jakin zuen jaio nintzela. Berriozarreko desmontagelanekin burubelarri zenbiltzatela egin nuen lehenengo bidaia espetxera. 15 egun nituela Langraitzeko kartzelara. Zuek guztiak Uharten, Zizurren, Atarrabian zenbiltzatenean, gu Mantzilla de las Mulasen, Burgosen, Fleurin, Badajozen, Pikasenten, Lanemesanen, Aranjuezen geunden. 10 urte bete aurretik ikasi genituen Espainiako eta Frantziako mapak. Ikasi genuen peajeak zer diren, gasolina usaina zein den, denbora disken arabera nola kalkulatzen den. Mirentxineko furgonetetan ikasi genuen ikusi-makusira jolasten, odeiek zer forma duten asmatzen, karaokeak egiten, eta zenbat falta da galdera egitean, erantzun argirik ez jasotzen. Elurrak Berriobeitiko karpak zuritu zituenean guk ere kateak jarri behar izan genizkien gure gurpilei. Atortxuk Brigada Moreak antolatu zituenerako ohartu ginen, espetxeetako itxarongelak emakumez beteta daudela beti.
Atortxuren 10. edizioa berezia izan zen, nire 10. urtebetetzea bezalaxe. Larunbata izan zen, eta aita Burgosen zegoen, hurbil. Lehenengo aldiz ospatu ahal izan nuen nire urtebetetzea, aitarekin eta etxekoekin. Banatuta, baina egunean bertan. 10 urtean, lehen aldiz. Handik 3 urtera eskatu zuten aita, 2013ko azaroan, beste hainbat kiderekin batera parot doktrina baliogabetzean. Eta handik hilabete batera milaka lagunek bete zenuten berriro atarrabia. Urteek aurrera egin ahala, atorretxera izan da Atortxuren lelo favoritoetako bat. Eta hainbeste propaganda eginda, 2017an ni ere etorri nintzen lakuntzara. Lagunekin kanpindenda montatu, mendiko botak jantzi eta karterak ustu genituen, kalimotxoak garagardoak eta txupitoren bat edo beste edaten. Erdia fonika gelditu ginen, eta dantza egin genuen. Asko eta aske. Neskak burbuia batean gaudela dirudi, ez dut etxera itzuli nahi, ez adila bukatu. Ojala burbuia hau apurkaitza balitz, esaten genion elkarri. Baina etxera heldu bezain pronto konturatu ginen burbuia apurtuta zegoela ordurako. Etxeko atea ireki eta aita korrika hurbildu zitzaidan bezarkatzera. Negarrez ari zara aita? Kepatxu hilda lastana, kepa del hoyo. Losakua eta esterila lurrera erori zitzaizkidan. Etzen posible. Ezinezkoa zen burbuia horrela apurtu izana. Autobusean Perurekin itzuli ginen Bilbora eta etzekien ezer. Ez da posible. Baina bai, errealitateak ostia galanta eman zigun Boluetako tanatorioan. Galdakaoko omenaldian, Peru eta Maite estenatokian bezarkatuta ikusteak bihotza uskurtu zidan. Negarrez pasa genituen egunak. Nire burua eta beste hainbaten aleku hartan irudikatzea errazegia egiten zitzaidan. Nola ez zitzaidan errazegia egingo. Amak beti esan dit, tokatu zaigula sortedunak izan garela. Eta ni naiz orain lelo hori errepikatzen duena. Nire ama ez da preso egon. Ez zait aita espetxean hil. Ez dut istripu larririk izan. Ez naiz espetxera bidean hil. Guzti hau gerta zitekeen arren. Gertatu den arren 16 aldiz. Nola ez genuen banegarrik egingo. Nola ez dugu banegarrik egingo. Baina Peruk eta Maitek elkarri nola eusten zioten ikustean eutxiko genuela jakinuen. Eutxiko ziotela. Eta hala izan da. Aitortzen dizuet. Ez naiz ordutik Atortxura itzuli. Baina urtero kotillatu ditut argazkiak sare sozialetan. Urtero kontatu dizkidate txaskarrilloak etorritako lagunek. Urtero imprimatu eta bidali diet argazkiren bat presoi eta urtero pentsatu dut estizen urrengo batean fijo. Eta hala zeldu nintzen atzo lakuntzara. Petoa jantzi, txanda egin eta parranda pixka bat egitera. Momentuz ez dut argazkirik imprimatu. Eta ez diet presoi gutunik bidali. Baina goizean argazkia bidali diet Bilboko 2 motxiladun aurrei eta euren amari. Martuten erabidean daude oraintxe. Duela hilabete gutxi batzuk, Lanemezan erabidean egongo lirateke, beste 2 presoren zenideak oraindik joaten diren gizan. Baina zorionez, neba arreba txiki hauen bidaiak dezente laburtu dira. Pozik joaten dira gainera Martutenera, espetxean txirrista daukatelako. Pozik joan bai, baina ez dira etxera pozik itzultzen. Aitarekin noiz itzuliko diren galdetzen digute sarritan, eta guk ez dakigu erantzuten. Badira 25 urte hauetan aldatu behar bai, baina aldatu ez diren gauzak. Piztia beti da piztia naiz eta aldatu ikurrak. Baina badira ere, aldatu behar ez zirenak eta bere horretan mantentzea lortu dugunak. Mimoak, sostengua, bizitak, paketeak, gutunak, telefono deiak. Kilometroak metro bilakatu ditugu. 26 urte beranduago esan dezakegu adituak garela maitasunaren apologian. Eta segiko dugula izaten, guztiak etxean, kalean, dantzan, kantuan, parrandan eta borrokan aske izan arte. 30.000 milioi esker, Atortxu posible egin duzuen guztioi. Gure bizitzak bizigarriago bihurtu dituzue. Indartu egin gaituzue. Bihotzez, eskerrik asko. Guk ere, ilargiraino eta buelta maite zaituztegu. Paso. Hogeita 6 urte lehen Atortxu hartatik.
zenbat maitasun kanta, zenbat elkartasun kanta, zenbat elkartasun herri honek. Gure Euskal Herria zerbait bada, solidarioa da. Zenbat kilometro maite ditugunekin minutu batzuk solasteko barkatu. Asteburua joan, asteburua etorri. Urteak joan eta urteak etorri. Etxirik gabe, beti hor. Sekulakoa izan da, herri honek urteetan zehar erakutsi duen elkartasuna. Eta bai, zama arindu da. Zorionez, gero eta preso, errefuxiatu eta deportatu gutxiago dauzkagu. Baina ez dezaguna antz. Oraindik ere, badirela presoak eta etxera itzuli ezin duten errefuxiatu eta deportatuak. Hau, ez da amaitu. Garai berri hauetan, gatibu zein erbestean ditugunak gero eta gutxiago diren arren, gero eta gehiago dira preso, errefuxiatu eta deportatu ohiak. Etxera itzuli direnak, gure artean ditugunak. Gaur egun, presoak kondena osorik bete baino lehen, modu progresiboan kalera atereaz egiten du askatasunerako ibilbidea. Lana edo voluntariotza egiteko atera eta gauean espetxera itzuli, ikasteko atera eta espetxera buelta, hainbat egunetako baimenak, hau dena bermatze aldera dabil lanean, Harrera elkartea. Askatasunerako ibilbidea, lehen egiten has daitezen. Orain, gatibu edo erbestean gutxiago ditugu, baina espetxetik aterata edo erbestetik itzulita, gure artean ditugunak, horren beste denboran gatibu edo ezkutuan bizi ondoren, zein egoeratan etorri dira, osasun arreta eskasa izan dute gehienek, eta orain arazoak dituzte. Laneko adinean daudenak, zertan lan egin dezakete? Adinean oso gora egindakoak, ezin izan duten kotizatu, ezin pentsio duinik jaso. Bizitzako urteri garrantzitsuenak, urrunduak egin dituztenek, zein leku hartuko dute gizartean, beraien herrira berriro itzultzean? Askok, zein etxetara itzuli ez daki. Nabarmen ikusten da, gisa askotako premiak dituztela eta daudela. Horregatik, orain, bakoitzak dakartzan premiak ondo antzeman eta ahalik eta ondoen bizitza duin baterako beharko duten laguntza eskaintzean jarri behar dugu gure elkartasun keinurik goxoena. Bidelagun izanik, etxeratze prozesua xamurragoa gerta dakien. Ehundaka dira, Harrera elkarteak bere 13 urteko ibilbidean lagundutako kideak. Osasun arloa bermatzen, administrazioaren aurrean egin beharrekoak egiten laguntzen, etxebizitza bat topatzen, voluntariotza edo lan bat topatzen, ikasketak antolatzen, baztertze egoeran gera ez dadin hilero laguntza ekonomikoa ematen, otordu batetarako elkartu eta konpainia egiten, korapilatxua izan daitekeen lurrartze horretan, kantak dioen moduan, ez da erraza faltazaren lekuetara itzultzea. Eta horretarako guztirako dago Harrera elkartea. Itzulera duina prestatu, bideratu eta bermatzeko. Badakigu, besteentzat emateko dagoenak, edo izan denak, nekez duela beretzat eskatzen. Eta horregatik, ezinbestekoa izango da, denon begiak asti ibiltzea. Kideren bat, ondo somatzen ez badugu, beregana hurbildu eta laguntza eskaintzeko. Hori baita Harrera, babeslekua. Eta horretarako, ezinbestekoa dugu guztion implikazioa. Gizarte osoarena, instituzioena, eragileena. Badakigu, lortuko dugula. Denon artean, bakoitzak bere aletxoa jarriz, merezi duten bizi berri hori eraiki dezaten duintasunez. Ez ditugu, lehengo kondenaz gain, biziarteko kondenara kondenatuko. Ardura denona da. Erakus dezagun bagarela gai. Sor dezagun guztion artean, herri honek merezi duen moduko soinu banda. Orain, Harrera!
gurarika nintzela, etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik. Begiak igurtzi zenituen lekutik atera arte, begiak igurtzi zenituen. Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Gurarika nintzela, etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik. Begiak igurtzi zenituen lekutik atera arte, begiak igurtzi zenituen. Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Itzuliko naiz ez lehenago, beldurra diot zuen askatasunari. Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sosiotan masustarik ez dagoenian. Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian. Baduzu tenorea, itzuli zaitez. Etzi datorren egunaren ostekoa da. Gure askatasunaren beldur zinela esan zenidan orduan. Orain neu naiz gurea esten askatasun honen izu. Sasitzan sartu zinenean baino ikaragarriagoa da. Arantzak zorrotzagoak, masustak mikatzagoak.
Zelaiak minez josita daude, gozez hiltzen dituzte bizitzak. Txarrantxak hipotekak, balio erantzien zergak, arreziak, gabeziak, esklaboen gaineko enpresak. Oporren arteko kexak. Ez dago lanaldi osoz bizitzerik horrela. Nahi ez dugun leku baterantz ari zaizkigu bultzaka, etengabe. Euskalduna izatea ez da aski. Euskaldunak izatea ez da asko. Euskalduna ez da aske. Zuk irakatsi zenidan, zeuri ikasi nizun. Norbera dabilen bidean dago askatasuna. Geuretzat nahi genukena argitu behar dugu beste inorentzat. Onik iristeko esperantza. Itzuli zaitez, baduzu tenorea. Leioak garbitu berri ditut, ez dago lanbrorik sukaldean. Espaloia alde honetara, gurutzatu dezakezu. Ikusiko zaitut. Urteetan gorden izkizun giltzak, kanpoko aldean dituzu. Zintzilik, gogoratu, zabaltzeko, beti eskerretara. Etzi datorren egunaren ostian, itzuliko naiz esan zenidan, sasiotan masustarik ez dagoenian. Etzi datorren egunaren ostian, itzuliko naiz esan zenidan, sasiotan masustarik ez dagoenian. Denak etxera hartu arte. Buenas zarete. Eguerdion. Duela 8 urte, hemen bertan ginen. Eta zer esaten genuen orduan, hemen ez ginatekela egon behar. Baina joder, gaur bai, oso pozgarria da hemen egotea. Asko posten naiz, zuek guztiok, hemen ikusteaz. Batzuk egongo zineten hemen, 2017an, segurazki, beste batzuk ez. Hemengo batzuk agian egongo zineten, Berriozarren, duela 26 urte, beste batzuk agian zikera ez zundeten mundu honetan. Baina garrantzitsuena, gaur
hemen gaude denok. Bueno, denok ez. Fran, adibidez, guzti honen azitzoa jarri zenuen. Fran, aizu, la última hartuko dugu, bai? Seguro zuk ere zauden tokian zaudela, ospatu duzula, eta seguro ere, petoa soinean. Kaixer, zenbat otordu elkarrekin, zenbat lan, atortzuren aldai. Sara, Karmele eta dispertsioak eramandako lagun guztiak, hau ere zuengaktik da. Eta dispertsioa pairatu eta haren kontra aritu zareten hainbeste eta hainbeste zenide. Batzuk hemen zaudete, mila esker. Beste batzuk hainbeste sufritu eta amaiera ezagutu ez duzuenak eta nola ez oraindik etxera itzuli ez zareten guztiak. Zuek ere hemen zaudete. Bidaia zoragarria izan da. Einautek abesten den moduan, ez gara izan honenak behar bada, baina gure bizitza izan da. Atortxu, gure bizitza izan da. Bizitza asko, hobe esan da. 26 urtetan, 30.000 voluntario inguruk atera duzue, aurrera jaialdia. Gustatuko litzaidake. Baina lasai, ez naiz hasiko banan eskerrak ematen. Hortaz, 30.000 esker. Eta zu hoi lagun maiteak, lagunak kasi anai arrebak dagoeneko, hemen atzean zaudetenak. Atortxu antolatu duzuen eta antolatzen duzuen guztiak. Asko ikusezinak zarete, ezkutuko lanean, eman dituzue urteak, baina ezabatu ezinak zarete guztiak. Zuen lana, Puerto de Santa Mariara zijoen autobusan zegoen. Fresneseko bidea egiten duen furgonetan eta baita Zabaiako ekonomatuan ere. Zuen lana, lagun guztiok, espetxe ateriko bezarkadetan zegoen. Baita bat-batean mosten diren dei telefonotan haietan ere bai. Eta markada hauetan egin duzuen lana, herri honen bihotzean geldituko da betirako. Hitz batzuek markatu dute Atortxu, beretziki bi. Elkartasuna eta maitasuna. Haiek izan dira motore eta helburu. Horrek mugitu gaitu eta horrek mugitzen gaitu oraindik gaur egun. Eta horrek ekarri gaitu lakuntzara. Lakuntzak ekarri gaitu lakuntzara. Eskerrik asko herri honi behar izan dugun bakoitzean aterpe izatagatik elkartasunaren ezur eta haragi. Harri eta herri bihurtzagaitik. Eta badira beste hitz batzuk Atortxun inoiz ez direnak ongi etorriak izan. Amor eman, etxipena. Ez ditugu hartu. Urte guzti hauetan, denetarik pasadu Atortxuk, eta une oso zailak ere bai, bizi izan ditu. Eta antolakuntzan zeuden lagun batzuk, arrazoi ezberdinen gaitik, bere ardura utzi behar izan dute. Jakina, badakizue, zenbatetan geratu diren ardura haiek bete gabe? Badakizue, zenbatetan lekukoa hartu gabe geratu den? 0, huts, inoiz ez. Zoragarriak zarete. Mila 1989tik errepikatu ditugun bi kontzertuekin amaituko dut. Batetik, Atortxu, herritik eta herriarentzat egineko jaialdea da. Horrela izan da beti eta horrela izaten heldu gara gaurko egunera. Eta bestetik, agian, Atortxuren ezaugarri berezinetariko bat. Atortxu, hiltzeko jaio zen. Inoiz ez da helburua izan, tresna baizik. Eskerrik asko beraz, 1989an jaiotako ekimen txiki hori, onaino iristea posible egin duzuen guztioi. Atortxu, zuen parte, egin duzuen guztioi.
Eta nola ez, eskerrik asko zuri, Atortxu maitea, gure elkartasuna, gure maitasuna, gure kemena, gure ilusioa, gure indarra, gure samina, gure adorea, zure bitartez bideratzen usteagetik. Eskerrik asko gu guztiok gaur garena egiteagetik. Eskerrik asko gure etxe izateagetik, gure topaleku izateagetik. Eta gaur, azkenean, esan dezakegu, emozioz, baina pozik. Atortxu, hilda. Gora Atortxu! Eskerrik asko maitia, eta gur. Mila esker. Eta iritsi da jaialdiko azken brindiza. Beraz, altzazazue kopa, basoa, besoa, nahi duzuena, eta egin dezagun azken topa bat. Atortxuren gaitik, hau posible egin duzuen guztion gaitik, eta oraindik ere hemen egon ezin direnen gaitik. Denok etxean izan arte, gora gu eta gutarrak, gora Atortxu! Tokatzen dena. Zertan ari zara? Amaitu da? Ezin da petoa kendu. Oraindik ezin da petoa kendu, hau ezin da amaitu. Mesedez, eskatzeizu, mesedez, favorez, eskentzeko petoa. Zer egingo dugu petoa kentzen badugu? Zer gertatuko da guzti honekin? Ezin da petoa kendu, benetan, oso larria izango da petoa kentzen badut. Tori, jarri petoa! Jarri petoa! Hau ez izan baitu. Barkatu, ze zabiltza? Ridikulo egiten ari zara. Badakizu ez dudala beste zer eginik. Zatoz nirekin? Ez. Zatoz? Ez, hemen geldituko naiz. Eta ez nau inork altxatuko. Petoa jartzeko. Zatoz nirekin, mesedez? Ez. Petoa da bide bakarra! Petoa da bide bakarra! Petoa da bide bakarra! Ikusten. Jendeak nahi ditu txandak, jendeak nahi du segurtasuna, jendeak nahi du garbitu, jendeak nahi ditu argazkiak atera, jendeak hemen egon nahi du, hau nahi du herriak. Hau. Oie, mina egin didazu, Eta min gehiago ere eman aldizut. Guazen? Zeren truke? Kombinatu baten truke. Ez dut kombinaturik nahi. Orain. Atzo gauean bai. Bale, zeskeniko diot. Zeren truke, bale, zeren truke. Atortxuren truke, atortxu nahi dut, hau nahi dut. Baina Atortxuk bere helburuak bete ditu. Ez. Guazen. Guazen atzera. Torri nirekin, zatoz. Atortxuk bere helburuak bete ditu, ez? Eta helburu bat betetzen denean, lehen aipatu duten bezala, hori hiltzen da. Eta guk jarraitu behar dugu lanean, eta jarri behar ditugu helburu berriak. Eta badagaraia, helburu berriengatik borrokatzen hasteko. Baina, ez dut ondo ulertu. Zergatik? Dena ez da hemen amaitu. Jaioak. Izateko jaioak. Aski izateko jaioak. Aski izateko. Aski.
gaurkoa Atortxurroken amaiera da. Elkartasun eta auzolan erakustaldi honen beharraz jakitun, genuen honena emanda egin dugu. Atortxurrokek bere bidea burutu du, bere funtzioa beteta. Kilometroak metro bihurtu dituen maitasuren apologia eginda. Etxerako bidea posible egin du herri honek, auzolanean. Bihotza beteta agurtzen dugu Atortxu, egindako ekarpena zarro. Baina hemen amaitzen den bakarra jaialdi honen ibilbidea da. Ez dago guztia eginda, ez da gutxiagoa ere, ez goaz etxera. Etxera ekartzea falta zaizkigunengatik, baina bereziki preso egotera zein erbestera eraman zituzten arrazoiengatik. Abenduaren 27an bide berri bateri emango diogu hasiera. Musika jaialdi berri bati emango diogu hasiera. Gure jendearen askatasuna eskatzetik gatoz. Bihartik aurrera, aske izateko jaio garela esatera igoko gara oholtzara. Herri honen eta bere jendearen askatasuna aldarrikatzera. Gure jendearen bideak egin dezan, bere bideak gure herria egin dezan. Abenduaren 27an auzolanera itzuliko gara. Aske izateko jaioa garela ekinean erakustera. Eta jaialdi berri hau zuetako bakoitzarekin eginen dugu posible. Herri honen askatasuna eskuz esku, txandaz txanda, saretu eta indartzen duen herri honen indarrak eginen duelako posible. Aske izateko jaioa garenak, aske izan gaitezen. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. Argi printza bateko punturdin zurbil baten, milaka milioi txiki dituzte handi gutxik jaten, posible da beste mundu bat baino ez da esaten, ez da opakeik baldin badau gerra klasen arten. Espainetan kolore falta, dardarka zurra, piztia beti da piztia, naiz taldatu ikurra. Biterdi gara. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. Bat, bi, lau, zortzi, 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 bat, bi, lau, zortzi. Hamasei hogeita hamabi, bakoitzari bere beharren arabera, bakoitzak daukana jarri, denak ea eta bakarrak, inorez da bat bakarrik, zure askatasunak askatzen haunik. Zure beldua ez da zure txaia, lakuntzan gaude, aizpata naia. Iren ez izteko ire ondaga, auzoranaren indaga. Biterdi gara. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara,
batera biterdi gara. Lau zortzi bat bi, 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 lau zortzi biterdi gara. Izerditan, alpinisten lozakuan bukatu dira alarmaren 3 orduak. Muki marroiak, Kalimotxo Espainiak, Lujanbioren hileak, Andoniren legainak, besapeak garbitzeko Ambipur labanda, tautzitik ederrena fardatzeko txandan. Zalantzan ze txandal adidas, ketxuak, kasuan, kasu, jantzen naiz kasual. Beto batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari. Txupito jinkas, kaina eta kali, txandalero, txandalera, txandalari. Pizzagile zein argazkilari, txandalero, txandalera, txandalari. Kakalarrita, komuna garbi, txandalero, txandalera, txandalari. Kaina, bikaina, birrita, birritan, pultserakin ez da ikusten gastatzen duzun gita. Zenbat atortxito, zenbat tiketera, zenbat lan egiten denak itzultzeko etxera. Bota dituzu kaina, bota dizute kaina, inork ezin dukatu barralari baten xarma.